Tantak, uraren euskal agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Lurrak baliabide hidriko mugatuak ditu. Populazio gero eta handiagoari eta eskubide osoko ingurumen edo naturaren beharrizanak asetzeko. Oso litekeena da, planetako eskualde askotan, metropoli eremuetan bereziki, estres hidrikoa handiagoa izatea, uraren eta energiaren eskaria handitze eta kontzentratzearen eskutik, zein klima aldaketak ekarri beharrei dituen lehorte bortitzago eta luzeagoen eskutik. Testu inguru horretan, giza kontsumorako leheneratutako ura berrerabiltzea, pertsonak ez ezik, natura ingurunea eta haren biodibertsitatea ere gainditzen dituen gaia da. Baina seguru alda, ura giza kontsumorako leheneratzea? Ekonomikoki bideragarria alda? Eta are garrantzitsuagoa dena, kontsumitzeko prest egongo alginateke? Aurrekaririk izan gabe spoilerra egingo dugu. Bai, seguroa da, ura giza kontsumorako leheneratzea. Eta ekonomikoki bideragarria da gainera. Hirugarren galderaren erantzuna datozen minutuetan argituko dugu. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastean. Izan ere leheneratutako urak edateko ur gisa nola erabiltzen diren eta gizarteak ur horiei buruz duen pertzepzioa aztertuko dugu oraingo honetan. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta, kultura eta ura. Musika, zinema, eleberria, poesia, antzerkia, pintura, eskultura, arkitektura. Ura inspirazio iturri gisa, kultura eta ura atalean. Antzina, zibilizazio handiak agertu aurretik, simplea eta zuzena zen gizateriak urarekin zuen harremana. Ez zen arau handirik behar harreman horretarako. Pertsonek behar adina hartzen zuten iturritik, edo garraiatzeko edo energia eragile gisa erabiltzen zuten, lanerako gaitasuna, alderdi teknologikoak edo eskura zituzten baliabideak soilik ziren muga. Denborarekin, gure gizarteen garapenak aldarazi egin zuen harreman hori. Ura lortzeko arazo teknikoak konponduta, putzu sakon bat zulatuta, ibai bat hartzeko lanak eginda, itsasoko ura gezatuta edo ura biltegiratzeko urtegiak eraikita, baliabidea administratzea da gure oztopo nagusia. Birsortutako ura ekoizteko moduak antzekotasunak ditu ziklo hidrologikoarekin. Ikus dezagun nola sortzen den mekanismo natural hori. Uraren zikloa gure planetako uraren transformazio eta zirkulazio prozesua da, hainbat egoeratan. Likido, solido eta gasa. 4 etapa nagusik osatzen dute. Lurrunketak, kondentsazioak, prezipitazioak eta bilketak. Eta bertan, hainbat ingurumen faktorek parte hartzen dute. Haizeak eta eguzki energiak besteak beste, ziklo horren bultzatzaile nagusiak. Uraren zikloa funtsezkoa da. Beraz, planetaren mantentze eta egonkortasunerako, organismoen bizitzarako ezinbestekoa delako eta, gainera, klima edo lurreko temperatura erregulatzen duelako. Ziklo horretan, hainbat fenomeno fisiko, kimiko eta biologiko gertatzen dira. Biosferan, ur gezaren kantitateak mantentzea eta uraren kalitatea modu naturalean lehengoratzea ahalbidetzen dutenak. Horrela, ura birsortzeaz gainera, ekosistemen oreka mantentzen du naturak aintzinatik. Sistema natural hori lehenaratzeko gaitasuna gainditu eginda ordea, azken hamarkadetan, gizadiaren eskaria gero eta handiagoa delako eta klima aldaketaren egungo testuingurua dela eta. Egoera horren ondorioz, birsortutako ura berrerabiltzea estrategia eraginkor eta efiziente bihurtzen ari da, mundu osoko hirigune handietako ur eskaerari erantzuteko. Baina berria badirudi ere, zibilizazioaren jatorritik egiten da hori. Hala egiaztatu dute antzinako Greziako hondakinurak berrerabili izanaren lehen frogek. Ura berrerabiltzeko aurrerapen handia nekazaritzako eta lorezaintzako ureztatzearekin hasi zen,
hiri eta industria erabilerekin, ingurumen, hobekuntzarekin eta akuiferoak kargatzearekin jarraitu zuen eta azken aldian giza kontsumorako ur hornidurara zabaltzen ari da, ingurune urtarraren gaineko presio handiagoa den planetako eremu batzuetan. Gaur egun, Londreseko biztanleek behin eta berriz edaten dute Tamesis ibaia, etenik gabe. Mundu osoan txalotzen den beste programa bat Singapurreko New Water proiektua da. Bertako biztanleak leheneratutako urez hornitzen dituena. Estatuan, Katalunia da hornidurarako ura lehengoratzen aurrera pauso handienak eman dituen lurraldea. Ura lehengoratze politiken artean, nabarmentzekoa da Llobregat ibaiaren arroan abiarazitako uraren ziklo integralaren plan estrategikoa. Prateko araztegiak, bokaletik gertu, teknologiarik aurreratuenekin tratatzen ditu hondakin urak, eta behin kutsatzaierik gabe, ibaian gora ponpatzen ditu, ibai emariarekin nahasteko. San Joan despiko araztegiak ur horiek hartu eta tratatzen ditu, Bartzelonako hornidura sistemara bideratzeko. Aipatutako plan horrek, Katalunia osoan hondakin urak lehengoratzeko 25 planta baino gehiago eraikitzea aurre ikusten du, eta horietako batek, Besos ibaian, Llobregateko eredua errepikatuko du. Kataluniako beste kasu arrakastatsu bat, San Cugat del Valleseko udal araudia da. Izan ere, 2002 urteaz geroztik, 8 apartamentu edo gehiagoko eraikinak hodi sistema bikoitz batekin eraikitzera behartzen ditu. Dutxetatik, bainu ontzietatik eta konketetatik datozen ur grisak eraikin berean biltegiratu eta tratatzeko. Eta hartara, komunetan berrerabili ahal izateko. Ikuspegi praktikotik funtsezko bi onura ditu ura giza kontsumorako lehengoratzeak. Alde batetik, beste hornidura iturri bat izatea ahalbidetzen du, tokiko ur iturriak erabilita, ur autosufizientzia handituz. Bestetik, araztutako hondakin urak hobeto kudeatzeko aukera ematen du, hondakinak murriztuz eta zero isurketa ahalbidetuz, aurreko podcastetan aipatu dugun bezala. Baina ikuspegi ekonomikotik ere oso onuragarria da. Ura hornidura sarearen bidez banatzeko kostuek gora egiten jarraitzen duten bitartean, ura lehengoratzeko kostua gero eta eskuragarriagoa da, giza kontsumorako urik onenarekin parekatzeraino. Euskadin gertatzen den bezala, Ebro ibaiaren arroburuak bereziki pribilegiatuak gara. Ganaduaren presioa apenas jasaten duen ura dugulako. Gainera, ekosistema atsegina gara urarentzat. Prezipitazio ugari eta lurzoru egokiak ditugulako. Eta Ebro ibaiaren goialdean gaudelako, Iberiar penintsulako ibairik emaritsuenean. Hala ere, teorian ur ugari duten eskualdeetan ere, Euskadin adibidez, begirada zabaltzen hasi eta etorkizuneko iturri potentzialtzat argenezake berrerabilera, edateko uraren hornidura iturrien katalogoa dibertsifikatzeko modu gisa. Izan ere, birsortutako ura sartzea behar bezala kudeatuta, praktika bideragarria da teknikoki, eta egokia, gure herri eta hirietan, erabilera jakin batzuen hornidura indartzeko. Ildo horretako estrategia bat martxan jartzeko, inplikatutako alderdi guztien konpromisoa beharko litzateke. Bultzada instituzionala, borondate politikoa, plangintza eta herritarren inplikazioa. Zorionekoak gara kalitatezko ura beharradina eskuratzeari dagokionez. Horrek ez du esan nahi, etorkizunean behar izanez gero, gaur egun ohikoak ez diren baliabideak beharko ez ditugunik, erabateko bermearekin. Ingurunean egiten dugun presioaren eta lurraldeak eskaintzen digun baliabidearen erabilgarritasunaren araberakoa izango da hori. Uraren kultura berria sustatzeaz gain, euskal hidronomiaz, uretako pertsonaiez, kulturarekin duen harremanaz, Euskadiko ur bideskez, ur ondareaz, topikoez eta bar hitz egiten dugu uraren euskal agentziaren tantak podcastean.
Gure uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean aurkituko gaituzu.